Kaixo, gaur izarren gaua. Behin batian, aspaldi, hain urruti ez dagoen lurralde batian, bizizan neska gazte bat. Mertxe izena zuen. Mendixan bizizan baserri baten, hango bizitza asko usatzen zitzaiolako. Eta holaxe, goizian gozalduta gero, lehenengo behiak jeste zituen. Eta gero, purra, oiluei jaten ematen zien. Eta ondoren, ardixak hartu eta zelairara ematen zituen. Han, belar berde-berdia eta goxo-goxoa jantzezaten. Esnia zeukanean, ardien esnia eskuratzen zuenean, arekin gazte jezun eta batzutan katzatu ere bai, eta herrixan saltzen zuen gero. Batzan ere itezun mertxek. Baratzan, azixak zuluakin, azixak sartu, haiek tapatu, haiek ureztatu, zaindu. Eta behin fruitu ematen zebenean, haiek bildu. Babarrunak, tomatiak, letxuak, patata, porruak. Holaxe bizizan mertxe gustora antxen basarrexan. Eta basarriko lanek lahatze zioen tartietan, kantatzia eta dantzatzia gustatzen zitzakon. Dantzatu eta kantatu asko itezun mertxek, egunian ziar. Baina, badakizue, bazeon gauza bat mertxeri itzitzaiona bat ere gustatzen. Baina bat ere ez, Eta hori bakizue zertzan? Gaua, ze gaua, etortzen zan poliki, eta tapatzen zituen lehenengo mendigainak, eta gero mendiegalak, eta gero beraino jaisten zan, herri guztia, dana iluntzeraino, lehenengo gris, gero orduan eta ilunago, eta azkenian beltz. Dana beltz bihurtzen zan arte. Eta orduan kolore guztiak desagertziaz batera, forma guztiak desagertzian. Eta hori mertxere itzitzaion bat ere gustatzen. Batez ere, basarrixan leixua iriki eta ezer ikuste etzulako. Naiz eta lanpara txikisa piztuta euki. Orduan, lanpara itzaldo eta ohera jutezan, ia zer remedio, haze lata, oinere gaua, ohera junberra. Bueno, holaxe egun batian, iluntze batian, ikusi zuan, bazetorrela gaua pixkanaka, esan duen bezala, inguruak tapatzen gero eta gehiago. Baina bi aldiz pentsatu gabe, mertxeri bururetu zitzaion, han inguruko mendirik garaienera igotzia, haundixenera, eta han gora igozanean, justu gaua bertatik pasatzen naizala, aizu, gauari itzin zion. Aizu gaua! Zer gertatzen da? Aizu, etzak bat ere gustatzen zer gertatzen den zu etortzen zeranean? Esan zion mertxek. Zu etortzen zeranean, dana desagertu egiten da. Dana ilun eta beltz gelditzen da. Ze egiten dezu argiakin? Eta gauak erantzun zion. Argia nere atzian eskutatzen da. Baina hori horrela da, nik ezin dut zer egin. Eta han segitu zuan gauak, mendiegalak iluntzen, eta gero herrire iritsi zen arte, dana beltz, eta mertxek lanpara txikia itzali, eta lotara joan behar izan zuen. Baina gau hartan ezin izan zuen lo oso ondo egin, buelta batea, buelta bestea, pentsatu hau, pentsatu bestia, eta hurrengo egunean ere, baserriko lanak bai, baina bueltaka zibilkioan, gauak esandako kontu haiei guztiai ez da. Eta hurrengo egunean derrepente ikusten dunean, iluntzian berriz ere handatorrela gaua, eta badatorrela berriz ere igozan lehengo eguneko, aurreko eguneko mendirik garaienera, eta antxen itxoin zion gauari. Eta justu bere gainean zauala gaua, jarri zan tente hankapuntxetan jasozun besua, eta entzun zast! Eta zulotxo hartatik, argizpi bat, atea zan, eta berriz ere beste eskuakin, zast, beste zulotxo bat, eta beste argizpi bat, emozionatzen hasi zan mertxe, eta orduan hasi zan bihatzakin, zast, eta hietatik, argizpixak, batetik, bestetik, argixak zetorra, eta dana emozionatu hartu zuen bere eskutura, eta entzun, potolo, borobil, eta handikan, sartu zan argi, potolo, haundi bat. Arrezkeroz, zerura begiratzen dugunean, oskarbi daukagunean eta zerura begiratzen dugunean, ikusi ditzakegu izarrak eta ilargi potolo bat. Gau
gauian ardi pixka bat izateko. Eta hori alabazan eta ezpazan, sardadilak alabazan eta irten dalina zuen etxeetan. Aio txikitos, egun hona izan!